Arantxa Arregi, Donestebeko alkatesa, landa eremuko emakume liderrak apurtu behar dituzten kristalesko sabaiei buruz arituko gara. Ongi etorri, Arantxa. Eskerrik asko zuei, hemen gustora. Gonbidatzeagatik. Claro, noski baietz. Zer modu zaude, jasotzen nuenean eskakizuna edo, proposamena esan zenuen, aurrera, ja zuzen esan zenuen zuk. Bai, erranu, venga, guazen. Gero bertzaletik, seguro ni baino gehiago izan dide horbarna, baina, ja que hartu nuen mezoa, guazen. Bai, esan zenean gazteagoak izango dira, eta ni bai, baina, azkenean interesgarriak dira bakoitzaren esperientziak, ez? Bai, baina batzutan bakizu ja erraten zadina honekin, igual segur izan dire hor, ni baino gaztegoa preso egonen direnik. Bai, baina preseski ez igual gai honetan, ez? Kristalesko sabaiako gai honetan interesgarriak dira ere, berabaldi ezberdinetako emakumeak ere egotea, ez? Zen ikuste, zakit, azkenean, aldaketa prozesu batean gaude, ez? Baina, ez da berdina, ez? Duela 10 urte edo orain, ez? Dagoen egoera, edo... Zuk nola bizi izan duzu kristalesko sabai hau, edo, egon da emakume bezala, ez? Eta politika munduan, ez? Egon da momenturen bat hor zure bizitzan argiago ikusi duzuna, sentitu duzuna kristalesko sabaia hori apurte zina zela, edo... Bai, nik errango nuke dela 15-20 urte, igual kapazaren olako egoera hausteko. Baina gaur egun ikusten dula berriz involuzio batean gabiltza, beldurra ematen dit. Zer gara, ni hasi nintzen 14 urtekin lanean, garai horretan 14 urtekin jazten altzinen lanean. Beti bili naiz kanpoan lanean, beti jendikin, baina ikusten dula berriz oraingo egoera, berriz lana ederrakin behar den emakumeen arloan, ikusten dula. Joan den egunean gainera orain dugu berritan, eta bakizu, mai inguruan iten alduzu familian artean, lagunen artean, eta ateratzen gaia hori, eta nion, ustez aigara pausot ematen. Baina sensazioa gaztiak, aipatu zuten, azkenean, hasi ginen lanean kanpoan, baina gero barruko lana eta etxeko lana, igual ez dira hain sakonak. Hori da. Oainikan, eurek planteatzen dute gainera dela doble esfuerzo, azkenean, kanpoan eta barruko lan egitea. Hori dena, eraman behar dela nolabait eztabaidera eta landu behar dugula gehiago, zeren dela 15 urte, politikan mailan ikusten zen emakumea animatzen ziren bai udalan, bai parlamentoan, bai Nafar gobernuan, baina igual garai honetan nahi da pixkot jaisten, emakumeen presentzia rango nukenik. Hori ere kontuan hartu behar dela, ez da berdina arlo hiria handi batean edo gu bizi garen tokian, herri txikitan, Eta ze gai zehatze atera ziren hor inguru horretan, edo familia artean? Ze gauza zehatzea aipatzen? Sensazioa da, oainikan pauso ederrak eman behar dela nolabait kontziliazioko puntu hori, zen azkenean egia errateko emakumeak lana egiteko kanpoan, alde batean ikasi behar duzula haunitzen, bestenaz, herri txiki hauetan, ostalaritzan, zaintza, Nikan ez dira inbertze aldatu, orduan nahi baldin mauzu zerbait egin, bai edo baian bazara unibertsitatea, horregatik ni garbi nuen unibertsitatean barren zela, herritik kanpo bate barnuna, baina berez gero nahi nuen herrian ere bueltatu eta lan egin, Baina gaur egun gazteak ikusten dutela egoera errealitatea da azkenean. Egiten duzu, atetzen zara etxetik lan egitera, bueltatzen zara eta hala ere etxeko lana egiten jarraitu behar duzu. Naiz eta igual aurrak izan edo ez izan eta gero gizonen artean edo harremanen artean kontziliatzeko puntu hori badela, baina oainikan badela gauza gehiago egin beharra, Eta nire ustez hor kulturan mailan ere zenen hasi ziren. Gaur egun badire berriz movimiento bat igual gaztean nahi dutela bizi gizonen onduan eta ez lana ez egin, eta lana bera, zaizate. Eta ez, zer egin? Lana ez egin. Eta gelditzea,
aurra zaintzeko eta bizitzeko ez bakarra gizonan menpen, baizik igual bizitzea bertze arlo batean, ez? Kontziliazioko puntuan edo aurra zaintzeko, zen ere garaian, laneten genuen aurra zaindu, eta gizonakin eta familiakin, baina benetan behar duzu familian soporte hori izan, gaur egun oainikan ez izateko 24 ordutik 15 ordu lanean, ez? Bai, egia da, igual, pausu bat eman dela, ez? Eta emakumezkoak profesionalki ari garela, ez? Karrera sakonagoak edo izaten, ez? Baina bai badirudi etxean oraindikan pisua igual guregan dagoela zentzuren batean. Bai. Egia da, ez dakit, igual kasuak izango dira, ni ezagutzen ditut ere hori emakumeak zeinan justo kontrakoa geratu da, ez? Igual da gizona etxean geratzen dena, ez? Eta emakumezkoak kanpoan lan egiten duena, ez? Ni ala ikusten dut orain, baina gantziaten, ez pensa, ez dira inbertze. Orduan, azkenean sartzen zara pertzepzioko mundu batean, baina gero datan arabera ikusten duzu, pauso, hombre, kostatzen da. Ni beti erraten dula, eredua izan da horren arte maskulinoa, beti. Orduan, beti gabiltza ez, berdin izatea, berdina zer, ez. Azkenean, importantea da gehien bat, bakoitza, nolabait aukera izatea eta aukeratzeko gauzak eran ez, nahi dut egin edo bertzia edo bertzia. Eta hortarako lan gehiago behar dela kulturan arloan, hezkuntzan arloan, pixkot ikusteko, laboralen munduan derentza dela, ez? Bai, aniztasuna dagoela, ez? Eta zergatik beti bideratzen gaituzte, ez? Emakumezkoak alde batera eta gizonezkoak beste aldera, ez? Bai, zeren gero komunikazioan aldetik bada beti erraten. Karo, lan egiteko, bai kanpoan eta bai barrenean behar duzula zerbitzuak. Eta zerbitzu horiek beti erraten dela bai, baina hori suposatzen dela aurrekontua honitz izan behar dela, zerbitzu publiko izan behar dela, Eta saltzen digutela nola bai, zuek gelditzen bazate hor, eta ez da baidaia ez da hori. Nire ustez, aukera guztia daude hor, eta importante da aukeratzeko aukera izatea. Hori da, niretzat, landu behar diren gaiak, ez. Eta ez osan duzu, 14 urtekin hasi zinela lanean, zertan hasi zinen zu lanean? Larungo kaskoan. Abeitu? Bai. Ni nahi nun, gure etxean, genukan 10 behi, eta 4 anai arrebak. Eta ni nahi nun ikasi zen ikusten nula, nahi nun, xatxera izan naiz, eta gustatzen. Baina, etxean ez egon aukerarik, orduan, nahi baldin mazu hori egin, bai edo bai, bilatu barruzu lana. Eta joan nintzen larunera, nintzen 8 udanan, gainera 14 urtekin ez ginen mugitzen handikan. Zen, Donosteko bestetan bukatu, eta abuztuaren 30 arte, han mugitu gabe, ez ginen ateratzen handikan. Baina lo egin, bizita guztia? Lo egin eta dena, 2 hilabete mugitu gabean. Gainera ez egon mugikorrari eta deuz. Baina gero ja handikan 3-4 urtera ja, udan egiten nun lana, eta gero negun ikasi. Gero, larungo sasoian zen beti udan, justu aste santutik hasi eta irail arte. Orduan neguan ere ibili nintzen beti kamarera bezala, diru atetzeko, eta hor... Zenukan zure oreka, ez? Bidea egiteko. Bai. Garbia nun, nahi nun ekonomiko aldetik independiente izan, eta hortarako erraten du, zen aukerarik. Hasieran kostata, zeren beti ostalaritzan, edo zaintzan, edo ez dakit. Eta hortikan hasi nintzen, eta poliki, egin duzu zure bidea. Bai. Eta ideia hori ez, ekonomikoki independiente izateko ideia hori, garbi zenukan, eta zuk uste duzu norbaiten eragina izan zenuela, oda, izan zenuen norbait erreferente, egia errateko etxean, atxean ekazari zen, baina ama ere, biek ordain zuten seguridad sozialak, eta atxari bai haitu nion beti nahiz eta, garai horretan, abetzaintzatik zerbait editzia zaila zen, baina garbia zula, nahiago zuen amak ere, seguro izatea, naiz eta etegina gutxi atera, baina hori bai edo bai, hori berengatiz zagutu nuna, zara bida hor. Zen gero,
hasi nintzen lia lanean Zederna Garalurren garapen agente bezala, eta hor ikusi nula, arazoa bazen, etxeak gehiena zeunden, edo esplotazioak gehiena zeunden gizonan izenean. Gizonan izenean. Orduan emakumeak seguro hori gabe, eta mira, nik etxetik hori ez nuen ikusi. Ikasi duzu. Ez, nahiko garbiazun atxak, bai edo bai, amak izan barzula bere bai. Bere zera. Aipatu zu Zederna Garalur, zer da zehazki eta zein izan da zure lana hor elkarte horretan? Bueno, Zederna sortu zen 80ean, da erakunde bat bere garaian Europan mailan erabaki zuten nolabait landu beharra zela lurralde gehienak, ruraldean nolabait. Landa eremuan edo. Landa eremuan inbeharra zen garapena munduan betitikan gotxi, ez? Orduan hor sortu zen elkartea, parte hartu zen udala guztiak, gehienak, gehi pribatuak, elkarteak, bai sindikatuak, bai ostalaritzan, eta 82an hasi nintzen Zedernan, justun bazen urratzu bitazu Garragamurdin, bazen emakume bat lenien, eta bortziri malerrekan eta bertizaranan aterazen lanpostua aurkeztu nintzen, eta hor egon nintzen 23 urte. Eta zen nolako eragina du horrelako elkarte batek, ez? Landa eremuko gizartearentzako orokorrean, baina baita ere emakumezkoen dako. Bai, hor ukitzen dituzu sektore guztiak. Orduan, hasten zara lehen sektorea, garai horretan, batzire emakumean nahi zutela diversifikazioa edo gauzak egin, landetxean orduan sortu zen, gero turismoan ez bakarra landetxeak bat ziren hori ere hotela txikiak deitzen ziotenak, gero zerbitzuak edo zein dendarik autonomosentzat laguntzeko hortarako geunden, ez? Eta garai horretan, zegoen emakumeen elkarterik, dendarik, eta hor hasi ginen poliki lurraldean nolabait dinamizatzeko puntori, ez? Zedernan geunden orduan 8 garapen agentea, gehi gerentea, 10 bat, gaur egun ja, 33 badire ja. Eta garai horretan, beratikan hartu eta bertizeraino, lehendabiziko udalguzikin kontaktu izan, ze beharra zituzten, gero ze diru laguntza bat ziren, zen Zederna beti kudeatu du PDR-ko diru laguntza bat, zati bat, Nafar gobernutikan, eta helburu nagusia da nolabait lurralde eta herritik hauetan indarren jartzia, ez? Eta hor segitzen dute, kostata, baina hasieran gero denak, eta zer da zurela, zer da garapen agente izatea. Denetatik izan genuen, baina egiarrateko lan haitz interesgarria da, zeren da hain diversoa. Hainbertze gaiak ukitzen dituzu, eta gero emakumeekin ere lana unitzen genuen, bai turismon arloan, bai auzolaneko lanan, kulturan mailan, gazte, bai, pixko denetatik, bai. Eta emakumezkoak animatu ziren gehiago, adibidez, landetxen kontua eta pipilan jarri zenean, eske asko daude, emakume asko daude landetxe buru, ez, horrentxe bertan. Ja, 80ean hasi zelikan turismo ruralen gehienak emakumeak animatu ziren. Garai horretan, Nafar gobernuak eman zion enpresa bateri pixkot ikusteko aber jendia zerraten duten, eta lehendabiziko bilerak intzutelikan bertizen, horitzen naiz, denak joan ziren emakume ziren. Eta gaztean 60 urtea bazitxu. Eta ikusten zutela aukeran bat, diversifikazio diru sarreran bat, eta bere lanan balorea ere ematea, zen azkenean beti gabiltza lehen sektorea, baina gero, etxeak kudeatzeko, bere etxean irekitzea, bertze batentzat nolabait, hori izan zen, gainera gero eurekin solasen joan ziren etxera, eta gizon erran, ez, ireki bat dugu bi, hiru gelak, eta nola, bai, eta kanpoko jendea torko, bai, eta erakutsiko dugu zer dugun, beti erraten dula emprendedorak, buru belarra sartu ziren, eta erraten zute, ze adinarekin, hor animatzen ziren elgorriko emakume batzuk, eratxunen, bastanen, gaur egun duguna, baina animatu ziren, eta gero euren artean, elkarlana hasi ziren egiten, eta egia errateko ni... Bai, saretze prozesua Bai. Lehendabiziko zentral, erreserbako zentral bat sortu zuten artean, dute lan
izugarria ikastaroak, zer zuten ondoan, ze eskaintzan ematen zuten etxe bakoitzak, bueltan haunitzen eman zuten etxea, zen garai horretan, irekitzen zuten, eta komuna ere partekatzen zuten, gero hasitzen obra egiten, ze lana intzen, beti erraten dula hor badela historia bat kontatzeko politia, eta ederra zen azkenean, garai horretan nolabait eurentzat, eurek erraten zutela, azkenean autoestima aldetik ere, horako aukera izatea. Hori da, azkenean, imaginatzen izango zirela, baserriko edo etxe honietako emakumeak, egun oso pasatzen zutela horretxean sartuta, lanean, baina bakarrik eta gero lan hori zieten inolako, ezakit, ez zioten baliosten, lan hori, orduan. Hori da. Karo, lan antzeko bat egitea, gehiago, baina azkenean baita ere bere... Bai, zen azken eguneko lana, nola beti daude hor, ez duzu balorerik ematen, baina, gero, kanpotikan etortzen jendea, gero harrera, zenbat ikasten zuten, ikastaroa egiteko dena pres, eta nik eratzen eta gainera, garai horretan ja, hori industrialditzen lesakan ja, lehendabiziko krisia sortu zen, claro, gizona jaten ziren fabrikara, eta gero, hor bazen, uste diversifikazio puntu nahiko interesgarria, baina gero, lesakan azitzelikan nola geizten, turismoan eta emakumean kriston lan egin ondotik, eta gero, jendeak nola eskertzen zuten azkenean bere bizi modua. Aldatu egin zen, ez? Bai. Holako aukera izatea. Interesgarria, bai. Eta zure kasuan, noiz atera zen politikan sartzeko aukera hori, edo noiz hautatu zen? Bai, asuntoa da, egon nintzen 23 urte, beti udalen ondoan. Ez da berdina barrenean, edo ondoan egon, Baina aurreko legislaturan, Donestebe, bazen WhatsApp talden bat, eta, haber animatzen ginen, eta nintzen jan bat, zen jaten manaiz igual tokatzen zen. Eta zieran, orduan nengoen ja hemen Iruñan enpresa publika batean lanean, Lursarean, lana gainezkara ez. Baina, gero ikusita, baziren bi zerrenda, bat upenekoa eta bertzia pepekoa. Eta orain arte, azken beti Donesten beti izan da ean, eta gero Bildun, azken 8 urte. Eta nerekin jaten zena, da mutiko bat Donesten beti erraten zula, bere garaian. Animatzen bazara egun batin, zurekin janentziteke guztua, eta beti jaja pozin autoritan, eta handikan... Broma txantxa horretatik, ez? Erranean, zein behar dugu, porque mira, zegoeran dago nari. Eta jan ginen aurrekoekin solasean, eta bera animazet, ez da animazet. Eta hasi ginen. Eta gerrateko, gero, zerrenda osatu barra zen. Hasi nintzen ni, lagun bat deika bertzia, eta dena, ez, adina honekin, ez. Eta bigarrena jaten denarekin, tipoa da, pasada bat. Hasi zen deika, eta lortu zuen 8. Nerekin batera 8. Eta gainera koinzitu da 4 eta 4. Hori bai izan zela txiripa, 4 emakume. Hori bai izan zela txiripa. Baina ongi, eta hor gabiltza 8, atera ginunku, eta bat upenekoa. Baina dimititu zuen endabizikoa, bigarrena ere bai, eta 3. hartu zituen kargoa ekainan. Baina ez da... Ez da gertzen. Lasaiago zaudete beraz. Alde hortan. Bakar gaude bai. Bintzat lan egiten uzten dizuete, asko molestatu gabe, beraz, onki. Bai. Egia errateko beti gustatzen zait politikan, gustatzen zait berriak eta parlamentoan eta kongresuan eztabaida, ez? Eta gero emakumeen papera beti pentsatzen dula, beti pentsatu du feminista zamarrela ez, orain, ez zuzen bat estereotipok eta ezakiz, ez. Ni feminismo lertzen dula kultura norokor batean, emakumeen eta gizonak landu behar diren gauzak, eta horre pausek bat direla, poliki, eta gauzak ikusteko ere, nire ustez hori ere, olako eztabaida sortu behar direna, ez. Orduan, beti, egia errateko saltza hori bai gustatu zaiten beti hor ikustea. Baina, karo, sartzen zara eta ez da berdina. Claro. Interesgarria da ikustea, baina gero lasaiago zaudenean, hobeki, ez? Bai. Estela izan daiteke, bai.
Gero aditxu behar da honitz, nire ustez importantea da, claro, ni nahi zarrena, zortzin artean, eta jo, gazteak, haitxu gazte bat, bertziak ere, bueno, 48, gazteak ere, niretzat. Baina hortik aparte, nire ustez, hain desberdin izatea ematen dizu joko haunitzez. Nik erraten diet astero ikasten dudala, gero eta gazteak hurbiltzen badire. Bueno, bada, nire ustez interesgarria dela alde hortan, zenbat gauzak ikusten duzun, eta ikusten duzun aukerak gauza beste moduan egiteko, ez? Orduan, hola, beti erraten dula, pauso, humila ez zamaz darela, zen azkenean aurrekontua da mandatzen duna. Gero ezin duzu espektatiba handiak eman, baizik, bueno, pues, holako giro arrunta bat sortu eta poliki lan egin. Eta izan zenituen horrelako insekuritateak edo azten zinenean, hau da, nola ikusiko naute, gai izango naiz? Bai. Hasieran, claro, egon nintzen ezakezen bat urtean lan honetan, bertzian, jo, ikusiko naute horrela. Baina, claro, gero, herrian kudeatzeko, aurrepausa emateko, gero, hor langile daudenak ere, ni baino gehiago dakite orduan, hor ere, kasi barra duzu berriz, ze oztopo bilatzen dudan, zenbat ikasi behar dudan, bai, hasieran, bertiko pixko bai ematen dula. Gero bentaja da ere, bertze udalak ere, badire emakumeak eta igual denbora gehiago dara matela, orduan eurekin solastia ere, azkenean konfiantza punto bat bilatu barra duzu, ez? Beraz, erreferenteak ere interesgarriak dira eta garrantzitsuak ere zuretzat, ez? Bai, zeren ni egon nintzelekan zedernan, garai batean egon ziren emakumeak ere, bai beran, bai lesakan, baztanen, eta eurekin ere ikasi nuna honiz, zeren garai horretan, igual gaur egun ez duzu hainbertze tokia egin beharrez, baina dela 10 urte gehiago, emakume bat horregoitia, badu bere ibilbidea egin beharra ez. Gaur egun aldade hortan, nire ustez, ez dire hainbertze hain gaizki ikusten, baina ere, oainekan lan hain behar da unitz. Eta nola ikusten duzu aldatu dela perspektiba hori? Hau da, leheno igual ez zeudenez emakumeak horri lidergo postuetan edo ezagit politikan eta ikusten zen, nola ikusten zen? Ikusten zen arraroago? Arraroago, bai. Orain baina arraroago ikusten zela, zeren, lehendabizikoa ikusi barra dugu nondikan heldu garen. Estereotipok hor dauden, orduan, paus hori ematea, politikan sartzia, eta udal tiki hauetan, baina oainikan, nik errango nuke herri tiki hauetan maskulizazioa handiagoa dela, oainikan, orduan. Eta gero eta herri tiki hau gero eta zailago izanen dela, azkenean, badire oitxurak, ez gara imaginatzen, baina hor daude oitxura horiek, hausteko, normandatzen zuen. Ni beti erraten dula gainera, normalen igual animatzen direnak, gero badira atzean edo azpian gehiago mandatzen duen, eta inoiz ez dira aurkeztuko, ez? Betiko, erritik hauetan badakizu azkenean badere, nahiz eta txikia izan, hain dela, 20 urte olako pauso ematea, nik horitzen ez, zeren baziren 4. Eta alkarrizketan, eta honek zerraten duen. Eta azkenean bere hor kokatzeko eta lanen ederra egin zuten, nire ustez. Eta guretzat, kriston bentaja da alde hortan, ez. Agian, tradizioak eta rolak eta askoz ere, ez dakit, erraietan daudelako, ez horre? Hori da, bai. Eta gaur egun alde hortan ikusten duela, errexago, bai parlamentuan ere, ustez emakume gehiago badirela, afar gobernore bai. Nik hasi nintzelikan 92an, ez da konsejera bat, dena ziren gizonak. Bai, horrekan ere, Kartxo etorri zen, Kartxo Ruiz, eta berak aipatzen zuen, egontzela baita ere, bueno, ez, bera bildukoa da ere, ez, horren, garbiketa bat egin nahi zutela ez, edo lista txuri bat aurkeztu ez, eta momentu horretan gizonezko gehienak ez, ezin ziren aurkeztu, horregatik emakume asko sartu ziren, ez? Eta horretaz geroztik, bai, ez, erreferente moduan egon ziren horiek, azkenean ikusi dira, ez, ikusgarriagoa
eginda emakumezkoaren papera, igual politikan, ez? Eta eskertzekoa da, azkenean, bai, beti norbait eman behar duela paus hori, eta gero ikusten duzula gauza bertzen moduan. Baina hasieran, kostata, bai. Eta zu horrelako ezakit kasuak izan dituzu non, emakume izateagatik sentitu zaren, ez zaituztela berdin tratatzen, edo horrelako, momentu, ezakit, puntualki, momentu... Nik horrelako gauzak ez dut ikusi, baina ustez ni ere egiarrateko beti, nola ez nahi zinioiz isilik egon, igual hortarako, baina ni bai bertziak somatzen nuen diferentzia ez, bazire emakumeak beldurra zuten nola bai paus hori emateko, edo parte hartzeko, edo ni neu ez, baina orokorrean bai, kostatzen zen. Eta gainera, eskaldatu dire gauzak hauniz, lehenago ere, kirolan munduan, kulturan munduan, gehienak ziren mutilak, edo, niskak haiz gutxi orduan. Baina egirrateko, ni beti nola, hain goiz hasi nintzen, eta, niri zait pereza ematen, ez, parte hartzeko, eta baina, bai, diferentziak, zantziren, bai. Izan daiteke ere, batzutan aipatu dugu, izaera kontu bat, ez, badirudi, igual, lidergo postuetan, edo horrelako postu publikoetan, batzutan, behar duzu, zorrotza eta zuzena izan, ez? Hartzen ditugula edo badaudela hor emakumeak, hori, zorrostasun hori edo horrekin eroso sentitzen direla, ez? Edo batzutan hartzen dituztela, inkluso maskulinoak diren rol batzuk, igual, ez daude, ez dira haien eguneroko izaera, ez, arloak edo, baina ateratzen dituzte, ez, haiei entzunarazteko, ez? Nire ustez dela azkenean autodefentsan punto bat. Nik hori zautu nun, edo horrela, punto hori, eta nik zertaz olako maskulinizazio punto hori, edo bertzialdean. Erabili, olako de debilidade punto hori erran ez, ezin dut, zakin nola nagoen. Bi postura hori erran, a ber, ez. Hori horreka bilatu barrera, zer badatokia denentzat, baina bai, egia da, zuk aipatu duzuna. Baina esan entzela pentsatzen dut hori, autodefensa bat eta bertzean. Izan daiteke, bai. Toki bat izateko, seguro. Bai, agian azkenean ere kulturalki ez zitu gara modu batean, ez? Orduan ikusi dugu zeinei egin dieten kasu eta zergatik, ez? Oiuengatik edo zuzentasunagatik, ez? Edo noiz baita ere egin diguten kasu igual, ez? Ahul erakusten garen. Orduan, bai. Bai, gainera garai batean ematen zula ahotsa handi, hori da. Pues arrazoia zula. Hori da, ez. Eta gero eta arrazo gutxi, gero eta ahotsa, ez. Bai. Da beti kontrakoa, baina hori dena... Aldatzen joan da. Bai, eskerrak. Zu ikusten duzu aldean, hori, lantalde baten buru denean emakume bat eta lantalde baten buru gizonezko bat denean, ikusten duzu horrela aldea edo igual ez daina baria orain edo... Ni beti naiz, ni aitzoki moldatu naiz beti emakumeen artean. Eta gizonakin bai, baina beti txantxetan edo batzutan borrometan emakumea dugu ikuspuntua zabalagoa. Eta badadenetatik eta egia da, azkenean da, personala bera. Baina nan arloan nik bai somatu nun diferentzia hori emakumeak ikusten duzu puntu hau, baina baita ere bertzia, integrazio puntu hori azkarra egiten dugula normalean. Eta mutilak edo gizonak beti gabiltza ez ni hasten naiz gauz bat eta bukatu arte, baina gero lanean somatzen duzu hori ere. Bai, nire ustez diversifikazio puntu hori edo ikuspuntu orokorra nik errango nuke emakumeak gehiago ditugula, bai. Gero, eske badir estereotipo gaunitz. Bai. Gero hartu dutela emakumeen artean, nik errango, bai, nik emakumeen artean beti moldatu naiz. Eta gizonen artean, bai, baina egia errateko lanean arloan, ostalaritzatik hasi eta unaino arte, zeren ere gehienak geunden emakumeik. Eta beti izan dugu... Roi ona. Bai. Eta gero naso bizan sartu nintzelikan brusarean, hor gehiena ziren mutilak gero aldatu zen eta emakumez, bada, bai, nik errango nuke
Baina nire ustez, oainikan segitu behar dugu pauso ematen, badire gauzak haunitzen beharra, eta nik errango nuke herri txikitan gehiago ere. Zeren ez du zer ikustekorik Iruñan edo gure bada diferentzia, baditzuko denetatik, badire beran kasuan edo baztan handia denez, baina gero Malerrekan, oainikan herri txikia hauek, bai. Nola uste duzu ikusten dela landa eremuko emakume politikari bat? Hau da, estereotipikoki edo kanpotik, nola ikusten duzu Pues nire ustez, igual kanpotikan ikusten zela maskulinizazio puntori igual gehiago, ez? Baina gero egiarrateko azkaide aldatzen, bueno, poliki, azken alta lehen sektorean, uste zazpi gazte formakuntza indete orokorraren abile, hogeita zazpi inguru, eta erdia baino higo dire mutilak. Orduan hori ere... Formakuntza diozu profesionala? Bai, formakuntzan gero lehen sektorean autonomo bezala edo agrarian alta emateko oainikan... Gizonezko gehiago de emakumeak baino. Eta hor, nire sensazioa dela, emakumeak eta gizonak lan berdina egiten dute, baina oainikan pauso ematen duela gizona emakume baino gehiago dire alta ematen duten. Bai, ez ausardia puntu hori edo gehiago hain dutela. Ez gu, askotan ez, sindrome dela impostora ditzen den hori edo ez ari ze ateratzen den, ez? Bai, ez garela gai edo ez garela, ez? Askotan. Eta gero, kuriosoa da, ez? Oroitzen naiz, duela 2 urte uste dut, egon nintzen lanbide heziketako asunto bat aurkezten, bai, Nafarroan eta Bergaran, eta bazen STEM arloetan emakumezko gehiago erakartzeko egiten ari ziren, mai inguru ezberdinak, eta, ez? Eta kuriosoa zen, ze gero, adibidez, notak eta ateratzen zituzten notak ikusita, ez? Emakumezkoak nota hobeago zituzten gizonezkoak baino, ez? Baina haien perspektibatik, ez? Ez ziren ainonak, igual gizonezko bat 5 batekin, primera, emakumezko bat 5 bat, super gaizki egiten ditut matematikak, ez? Eta ez da, ongi, normal, pasable, ez? Odan, karo, gero, bakoitzak bere burua ez denean gai ikusten igual ez da objektiboa, ez? Ez. Eta hori ikusten zen argi eta garbi, ez? Orduan, emakumezko asko igual ez diren ausartzen zenbait gradu egitera, uste zutelako, ez zirela gai izango, edo zirela onak, ez? Bai. Eta gero igual, objetiboki ez zen horrela, ez? Hala da, baina ni beti baten duela, hasieran ere edozein gauza, nire ustez ez dakit autoestima deitu edo ez, baina bada punto desberdin bat. Hori nizumatzen duen edozein hitzaldia demagun, adibide bezala, ez? Normalean, igual orain gero eta gutxiago, baina hasieran horretzen naiz, hasten ginelikan hitzaldi bat eman, barkatu, gure hitza hasteko zen, barkatu, ikusten zenuen gizon bat edo gazte bat hitzaldi batean, eta ez dire horrela hasi. Eta badire gauza batzu, ez dakit. Ja, barneratu dugun hori, edo badire bainikan, bai. Edo inkluso goza arruntetan punk kontzertu batean, ez? Zenbat punk talde daude gizonezkoak direnak abeslariak eta oso gaizki kantatzen dute, Baina hor daude, eta joaten gara ikustera, ez? Bai. Orain ez hain beste baina gaztetan, pile bat, eta emakumezko, gutxi ez da bat. Bai. Eta, karo, eske, nola gertuko da horrezentoki bat gainean emakume bat ez duena ongi kantatzen, ez? Ez dugu imaginatzen, baina. Eta kuriosoa da, askotan ikusten dituzu gauzak eta, ostras, ez gara igual kontziente, baina kristalezko sabai asko daude, ez? Bai. Eta gero nire ustez, guren artean ere landu egin behar dugula zeren, batzutan ez gara justuak guren artean, Mutilan alde hortan igual dire, ez dakit, solidario narran edo zebe hitza erabili ez, baina guren artean ere aiz kritika gara guren artean. A ber, ez? Konfiantza puntori sortu behar dela, azkenean batzutan, erratzen zu, zertako behar dugu norbaitek kanpotikan etorri guren artean hasten bagara, ez? Hori ere... Bai, izan daiteke. Bai, zer nik aldiro galdetzen dira. Eta emakumeak
Eta, bai, gizona baino, bai, zeba. Eta gauza hainekan hor gabiltza estereotipoiekin, ez? Hombre, egia errateko gero segun ze harremana dituzu, nik, nire kasuan, gizona 8 senidea ziren, eta amak zen arotza, eta erabiltzen zuen, eta egiten zuen. Orduan, haiz diferentia dira hortan, ez? Eta ni berarekin ongi moldatzen zinen nira, jaten nintzen, ibiltzen zen feriz-feri, eta denak eraten zioten. Hau seguro gizonak egiten zula, eta beraz ez nik. Beraz, zerbait erran behar, erakusten zuen bakarra eskuak, eta denak isilik. Hori zen bere erantzuna. Teknika, bai. Orduan, claro, segun nik erraten dula, azkenean hezkuntza, norekin harremana duzun, ze ikusten duzun, claro, irekitzen duzu edo... Bai. Hor landu behar dena honiz da, azkenean kultura. Kultura da, nire ustez, importantena, kontziliazioko eta harremana ahalik eta naturalako izan, ez. Eta gero, adibidez, familiaren lehentasun hori edo matasunaren kontzeptu guztori, zure kasuan zerbait eragin zizun, ez? Pentsatuz ezakit niretzako, ezakit hau garrantzitsuagoa da, edo honi mamari dut lehentasuna, edo... Bueno, hor, koinzitzu zen, gero, 33 urtekin, ama nahi bat badu izan, mugitu. Orduan bentaja nun, zerin gizona autonomoa zen, ni nengoen bertze baten zalanean, zaderna nengoen, eta hori bai izan zen ni naizen moduan, 8 ordu egon beharrean, bihantxun egon guztia zen, nola lana eta bizia nun toki berean, azkenean zaila zen desberdintzeko. Bentajazun, Joselikan lehendabiziko neska eta gero mutikoa, beti atxakin eta hor, beti nola zegon bera toki berean beti, bera egon zen, zaintzen, ni baino gehiago, errango nuke ez. Orduan, eramaten nun, nahiko ongi, alde hortan. Baina interesgarria da aipatu duzuna, ez? Azkenean horrelako erabaki bat hartu izateko, ez? Behar duzu, ondoan duzun bikotekidea ere, zaintzan izatea implikazio zurea bezalako implikazio edo gehiago, ez? Bai, dudari gabe, behar duzula hori gero familia, giarrateko, bizigaren neko onduan denak alde batean eta bertzea hori kristomentaja da, zeren nire garaian horitzen naiz, Pirineo zegoen nire lankideak, eta berak ezun familiarik, orduan beti biltzen zen, prisa eta laizterka, gizona beltzaintza, orduan, azkenean egoera segun nolakoa den, aldatzen dire... Pilo bat, bai, eta implikazioa eta dena, segun, bai. Zenbat aldiz erraten nula, gaur egun edotzin etorkin etortzen delikan, eta ez badute olako emakume bat, ez badute apoiorik, ezin duzu zer aurreskola, gehi, extraeskolarrak, behar duzu dirutza, orduan hori ere... Eta normalean ez da gaien kasua. Ez. Bai, zaila da. Hori ere zaila da, hori ere eman behar dela... Hor, nire ustez, hiriakin konparatuta, herritik egon bentaja dula ezagutzen gara gehienak, eta ezin baduzu, usten alduzu bizilagunakin, edo... Soporte hori importantea da, Bai, azkenan nik uste herrietan oraindikan, eta igual orain ja ez hainbeste, ni oraintzen naiz, ni txiki batekoa naiz, eta oraintzen naiz kontatzen zutela, amona agian igual bizilaguna bakarrik zegoen, eta izututa, eta Martina, etorri mesedez nirekin egitera, eta joaten zen, eta listo, eta orain, igual ez haizu okurritzen, bizilagunari beldur zaudela, eta, ez? Aldatzen nahi da, bai. Baina bai egia da, oraindikan hori, auzolan kontzeptu hori edo, kolaborazio puntu hori oraindikan jarraitzen dela, ez? Bai, zeren kanpotikan etortzen diren jendeak erraten duela joan den egunean, bizigaren tokian, haidire gero eta gehiago, edo Bizkaetikan edo Gipuzkoatikan etortzen, eta ez dakizu gainekan, konturatzen zaten herritiki batean bizitzea ze importantzia den alde hortan. Baina egia bateko aldatzen ere. Bai. Individualista hauak edo bihurtzen gara, ez? Bai. Pena da, baina... Pena da, baina da, bai.
horretik erraten dutela involuzio hori, eman behar dugula bertze bueltan bat, zeren azkenean, gure eta hautsi eta amatxik ikasi genuen auzolana, ze etekinak zuten lortzen, baina nolabait harremana zaintza hori berriz bultatu behar dela, ez? Elkarteak, hori dena mantentxu behar da, nire ustez, hori da importantea, da altxorran bat eta hori mantentxu behar dela. Bai, oroitzen naiz aurrekoan ere etxen egin barruen auzolan bat eta deitu nien lagunei, eta batek esan zian, laguna ezek, beste norbait esan zian, eta animatzen dira lagunak, joango dira zu laguntza, jo, bai, gure kuadrian horrela egiten jarraitzen dugu, eta etxean behar duenean laguntza, ezin duenen bakarrik, egiten dugu auzolana, gero erosten duzu jateko zerbait, eta hor egiten duzu amaiketakoa, eta aurrera, baina bai, ez, eta irikoak garritzen dira, ez, gauza horietaz, baina bai, eta nik uste emakumeak horietan eragin handia egin dutela, ez, porque bai, gizonezkoen artean auzolan handiak egin dira, etxeak eraikitzeko eta hauta beste, ez, baina gauza fisikoak egiteko, ez, baina emakumezkoen artean bai egon dela horrelako zaintza horren asuntoa, eta ez zaintza pixu baten moduan, ez, baizik eta zaintza, izarteko oinarri bat bezala, ez? Bai, eta ikusten da horretik, gauza horiek importantzia da, zen azkenean ikusten duzu. Jaten zara, horako toki batera, nahi bauzu aurrak utzi eskola, azkenean sortzen dire, edo nahi bauzu lana bilatu, behar duzu bai edo bai konfiantza puntori, ez? Eta horiek, ustez, ez dire bain dela 50 urte bezala, baina, gaur 50 urte beti bazen norbait etxean, eta gehien azien emakume. Egia da. Eskerrak gauzaiek aldatu diren, eta, ez? Baina, nire ustez, herri txiki hauetan zaintza da txorra potentia mantentxo behar dugula, bai. Eta ja, bukatzear gaude ez, baina jakin nahiko nuke, zure ustez, ze gauza aldatu beharko liratekeen, ez? Kristalezko sabai hauek apurtzen jarraitzeko, ez? Egin dugu zerbait, baina dira oraindikan. Nire ustez, alde batean formakuntzan aldetik, segitu barra da pauso ematen, zeren hor gabiltza bizkot, ez? Gure zonaldean lanbide eskola beharrezkoa dela, baina oainikan aukeratzen dire emakumeak sektore batzuk eta mutiko bertzia, hori hautsin behar dela, zeren gaur egun zergatik ez izan mekanizatuak emakumeak edo elektrizistak. Hori aldatu behar da txipa hori, bastante. Eta gero nire ustez elkarlan egin behar dugu denen artean gehiago. Gehiago ikusita zeren ni beti erraten dula lehenago bazen mediko de cabecera ditzen zertena nolabait, bera ezekin denetaz, baina bazekin baina gero aldatu zen egoera haunitz eta ziginen sektorizatzen dena, ez? Espezialista, eta nire ustez hori hautsi behar dela ere bai, lan egin behar dugula bertze moduan emakumeen artean eta emakume eta gizonen artean. Oainikan ikusten duzula soziedade, oainikan bereizten da. Ez hain bertze, baina ikasi barra dugu elkarlana bertze moduan egitea. Eta nire ustez ez dakit asmatu dugun oainikan paus hori nola egin, ez? Ez bakarra zenen ikusten duzula harremanak aurra bat direnean, orduan elkartzen dira igual bikote gehiago edo nazten diren. Baina gauzak aldatu dire, gero ikusi barra da etorkinak gero eta gehiago izan ditugula, harrera lan egin behar dugula. Nire ustez berri zastina aipatu nahi zuen bezala, nire ustez nolabait lanak egin behar dela elkartea sortzia, baina ez bakarra beste aiteko edo jai aiteko, baizik ere zer nahi dugun egin, nora nahi dugun, zerria nahi dugun, eskualden mailan hor plazeratu behar dugu gauza gehiago, ez? Eta hortarako aspaldin gure garaian ere, helduak eta gazteak igual lana gehiago egiten zuten elkarrekin, astina aipatu nuzun, auzolana, berriz errekuperatu behar dugu indarra horiek, ez? Zeren azkenean... Nasketa gehiago egotea, ez? Nire ustez bai, hori importantea izanen dela, eta gero hezkuntzan aldetik, nola solastu, badire gauzago hainikan mejotu behar dugula,
eta hautsi behar dela erran ez hau da emakumena eta hau da denena, eta... Bai, eta psikologikoki ala da baita ere, ez? Lehenengo, nahasten baldin bagara eta jartzen baldin badugu foko gure berdintasunen artean, ez? Gero, baude, bakoitzak ditu bere ezberdintasunak, ez? Baina, berdintasun horietan jartzen baldin badugu atentzia eta foko, ez? Ikusten dugu, hori, etorkin bat, emakume bat, gizon bat, zahar bat, gazte bat, ez garela hain ezberdinak, eta ez, ditugula gauzak ez komunean, eta... Eta gero, esfuerzo potolo bat egin behar dugula, bertzetokitan pixkot jarri, ez? Bai, empatia puntu hori. Bai, empatia hori ere, nire ustez, eta hori ikasten da, eta plazeatu behar dela, eta atea behar dela. Eta gero, konstiente izan, denen artean naiz eta diferente izan edo ez izan, azkenean, joiak egon bargaren hemen, guazen elkarrekin lan egitea bertzen moduan, ez? Eta nire ustez, hori eztabaida horiek sortu behar direla. Gaur egun, nire ustez, falta dire autokritika eta kritika punto bat lan gehiago egin behar dugula, nire ustez. Oainikan ez gaude hor, baina ikusten dula beharrezkoa dela. Beharrezkoa dela, zen azkenean, zer nahi duzun utzi, zer etorkitzuna duzaigun, beharra denak gaur egun, jubilatuak ere, badire, jubilatuak haunitz, eta horiek ere, badute zer errateko. Eta haunitz dire, eta gazteak ere, nahi dut, igual, 60 urte dudalako, orduan pensatzen dut gaur egun, denak gazteak garela ez, baina ustez bada zer kontatzeko. Orduan bilatu badugu sistema hori, nolabait, elkarlan egitea bertzen moduan, nik ala ikusten dula, eta emakumeen detxoria usteko eta estereotipo guztiak usteko hori dena lana egin behar dela bai edo bai bertzen moduan. Bai, nik uste arrazoia duzula. Ja, bukatzeko azkenengo galdera izango da, ze esango zenioke, emakume horreri, ez dakit politika munduan edo lidergo postu batera sartu nahi duen emakume bateri edo inkluso lehen nahi batu duzuna, heziketa, STEM adarreko hezkuntza mailan sartu nahi duen emakume bati, ze esango zenioke ausartzeko, ez? Nik errango nioke bizitza, nola errango nuke, gi ulertzeko, baina ustez bizitza, badire bi moduko aukera bizitzeko, ez? Edo espetzen duzu norbait egin behar dula, edo hasieran parte... Zuk egin, ez? Zuk egin. Nik errango nuke emakume guztiak merezi dela egin. Eta ausartu. Eta ez gotxearan, eta ez badut ongi egiten, baina saiatu zara. Eta importantea da saiatzea, eta ez egotxea beti hor, erran ez norbait egin behar dula. Nire ustez, jak hemen gauden, nire ustez importanteana da nolabait aurre pauso ematea, eta emozio guztiak sartu hor, zen merezi du, benetan, disfrutatzen da, gainera jendikin egotzen zara ikasten duzu haunitz, parte gatzen duzu, zuk duzu ideia bat eta konturatzen zara, galduanago eta ikasten duzu berriz. Eta hori, eguneko saiakera horiek dela, niretzat, izugarria, bai. Mila esker, Arantxa, zure ekarpen guztiengatik, oso berazgarriak izan dira guretzat. Zuei olako aukera emateagatik, mila esker zuen lanagatik. Eta animo lanarekin eta jarraitu hor, erreferente izaten ez, emakume askoren dako. Mila esker. Mila esker. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.